Joan ez nago, kantzauta. Ja, ni be baina gaur euskera klasean duguna zein interesgarria izan da, ez? Azkenean ze sentitzen dugun, euskera zitzen da herri batean bizitzen, eh? Bai, nire bai oso interesgarri iruditu bat. Azkenean da galdera bat, guk inoiz ez dugu nahi, eta guk azkenean euskera egunerokoan erabiltzen, eh? Bai, azkenean da privilegio bat gu txikitatik egiten dugulako euskeria, eta azkenean da gure ama hizkuntza. Eta hori bai, nik uste dukula privilegioa ze euskera hau ez da gutxen mundu guztiak, hau da, bakarrik bergaran itxen dalako. Claro, guk azkenean isa berdina pentsauko. Nia, ze pentsauko da bergarako beste pertsona batzuk? Egisa da, beste edade batutako jendea eta ze pentsauko da? Cosa sentitzen da, porque beste ikastola batzutan ez da euskaraz hitz egiten, igual. Cosa sentitu. Bai. Azkenean gustatzen gaten zure ikastolan euskaraz hitz egiten. Ba oso ondo, eroso bizi naiz txikitatik erabilitako hizkuntza da, bai lagun artean, familian eta orain lanean ere, gure hizkuntza da euskaraz jaio ginen eta euskaraz bizi gara, eta horregatik zaindu beharreko hizkuntza altxor bezalako bat esango nuke dela. Bueno, oso ondo iruditzen zait, hizkuntza, gurea dalako, eta ez galtzeko. Normalki, gure edadekoa, azten euskaraz hitz egiten, eta gero pasatzen gaztelaneraz. Eta hori ez zait ondo iruditzen. Azten baldin baza, jakiten baldin badezu, euskaraz egin dezakezu, eta inin biozu. Gazdin, amaiera!